Kaixo berriro, esan da dagoenez, Alfonsok prestatutako gaitasunen ikuspegia aurkeztea tokatu zait. Ikasgaia bisatitan antolatu dugu. Lehenengoa, proposamen alternatiboaren oinarriak izenburuarekin, non alternatiba bat aurrera eramateko oinarrizko kontzeptuak aztertuko ditugun. Eta bigarrenean, analizirako marko bat eskaintzen da, naiz eta bideo honetan parte hau jorratzeko aukera handirik ez dugu izango. Proposamen alternatiborako oinarriak ongizatea eta gaitasunen ikuspegia enfokea jorratuko dugu. Guazen lehenengo partearekin orduan. Eredu ekonomikoa eta soziala planteatzerakoan gure buruari egin behar diogun galdera nagusia hauxe da. Zer da ongizatea? Erantzunaren arabera, gizarte funtzionamendurako eredu oso ezberdin egon daitezke. Ongizate eta garapenaren ikuspegi zehatz bat hazkunde ekonomikoan oinarrituta nagusitu da gaur arte. Hala eta ere ikuspegi hau aldatzen doa, eta garapenaren erreferente berri batzuk ongizatea edo bizitza ona nola lortu daitekeen planteatzen hasi dira. Zenbat eta gehiangoaren leloa zalantzan jartzen dugu, eta barne produktu gordina edo per capita errenta ezin ditugu konsideratu ongizatearen adierazle garrantzitsuenak. Gure kasuan, ongizate kontzeptua erabiltzen dugunean ikuspegi zabalago batetik aritzen ari gara. Ez da bakarrik ongizate materiala eta ez da kontzeptu unibertsala izan behar. Alderantziz, bizitza ematen diogun gizarte balore eta kulturaren arabera ongizatearen kontzepzioa aldatuko da. 21. mendean ongizatea edo bizitza ona ikusteko eta ulertzeko beste modu batzuk zabaldu dira. Oso kritikoak edo oso kontrakoak modernizazioarekiko. Ongizateren ikuspegi alternatibo kritiko batek zer eskatzen digu. Norbanako eta gizarte bizitzaren dimentsio ezberdinetan lorpenak lortu nahi izatea. Eta lorpen hauek lortzea talde eta pertsonen agentzia librearen emaitza izango da. Norberaren eta kolektiboaren bizitza diseinatzeko eta garatzeko baliogarria dena aukeratzeko. Autonomia izatea oso importantea da. Zalantzari gabe, gaitasun enfokeak ongizatea definitzerakoan dimentsio normatiboa kontuan izaten du. Beraz, ongizate kontzeptua bera errebisatzeaz gain, ongizatearen beste formulazio bat eskaintzen digu. Proposamen honen originaltasuna da pertsonen gaitasunak herrian jartzen ditula. Merkatutik neurtzen diren baliabide ekonomikoak ez dira derrigorrez ongizatea definitzen dutenek. Ongizatearen gaitasunen enfoke honek bizitza duin baterako zeintzuk diren beharrezko gaitasunak bilatzera eramaten gaitu. Zehatzagoak izan behar gara eta definizio hau ezin da proposamen teknikoetan edo erakunde eta adituen eskuetan utzi. Bizitzaren duinaren proposamena eta duintasun hau lortzeko gaitasunak definizio pertsonal eta kolektiboko prozesu baten emaitza izan behar da. Prozesu horretan, baliogarria dena eta nola baliogarria den hori nola lortzen den formulatzen da. Proposamena alternatibo honek oinarrizko galdera batzuei erantzun behar dizkio. Zer da ondo egotea? Zein da bizitza merezi duen bizitza? Edo beste bat, zeintzu dira norbanako batek berantzako markatzen dituen helburuak eta zeintzuk gizarteak aukeratzen dituenak bere gizarterako? Beste galdera bat, zer da baliotsua gizarte baterako bere ongizatearen definizioan? Eta baliotsua dena identifikatzeko deliberamendu kolektiboko prozesu ezberdinak emango dira, toki ezberdinetan. Esandako guztiak ez du esan nahi bizitza duin baterako elementu komun eta unibertsal batzuk ez daudenik. Gure proposamena kurtso honetan autodefinizioarako prozesu parte hartzaileak azpimarratzea da. Baldintzatu gabeak eta kanpoko inposaketa barik. Bakarrik horrela egingo dira proposamen alternatiboak. Ongizatearen dimentsio sozial hau praktikara eramateko kategoria teoriko batzuk behar ditugu. Ongizate komunaren espazio kolektiboak identifikatzea beharrezkoa da. Eta horretarako gaitasun kolektiboaren enfoke hau lagungarria izan daiteke. Bi dira jorratu ditugun kategoria teorikoak lehenengo eta behin gaitasunen garapena alde batetik. Eta bigarrenez, gaitasun kolektiboa bestetik. Gaitasun, aldaketaren erronkarako ongizatearen dimentsio kolektiboa aztertu behar dugu eta horrek suposatzen du erakunde eta haien arteko harremanak ondua ulertu behar ditugula.
Gizagarapenaren aspektu kolektiboen praktika aztertzeko eta ulertzeko, gaitasunen garapen proposamenak baliabide teoriko eta politiko potente bat izateko aukera dauka. PNUDek emandako definizioa abia puntu bat izan daiteke. Pertsonek, erakundeek eta gizarteek denboraren zehar garapen, ongizate helburu propioak ezartzeko eta lortzeko gaitasunak eskuratzen eta mantetzen dituztenean gaitasunen garapena gertatzen da. Modu eskematikoan esan da, gizarte batek giza garapenean aurrerantza egiteko aldaketarako gaitasuna sortzen duen prozesu bat behar du. 3 ezaugarri nagusi azpimarra ditzakegu gaitasunen garapen prozesuan. Lehenengoa, prozesuak izaera endogeno sendoa izan behar du. Gaitasunak pertsona, erakunde eta gizarten eskuetan egon behar dira. Gaitasunak ezin dira gizartearen boluntataren kontra inposatu ez da kanpotik ezarri. Gaitasun individual eta kolektiboan kontuan izan behar ditugu, 3 eremu ezberdin duz, pertsonak, erakundeak eta gizartea bere osotasunean. Honek gaitasun kolektiboaren errekonozimendua suposatzen du. Eta 3 eremu ezberdin horien interkonexioen garrantzia azpimarratu behar dugu. 3. Norbanako eta erakunde eta gizarte interakzio honen garrantziak eta sistemaren funtzionamenduak azterketa dinamikoa eskatzen digu. Eragileek dituzten harremanak testuinguru eta inguruan ereakiko eta nola batak eta besteak elkar baldintzatzen diren gure azterketaren gai nagusinetariko bat izan behar da. Halaber, norbanakoen ekintzaz gain, ekintza kolektiboa ere aldaketaren eragilean bihurtzen da. Zeintzuk dira garatu behar diren gaitasun individual eta kolektiboak? Argi eta garbi aldaketaren eta justizia helburuetara eramaten gaituzten gaitasunak dira. Garatu behar direnak, Gaitasunen garapena aldaketa alternatiborako positiboa eta negatiboa izan daiteke. Pertsona, erakunde edo gizarte baten gaitasunaren handitzeak ez dauka beti zergaitik ondori positiboak ekarri behar giza garapenerako. Alderantziz, batzutan kaltegarriak izan daitezke. Ikuspegi normatiboa beharrezkoa da. Prozesu guztiak ez dira zergaitik baliotsuak izan behar. Beraz, ebaluatzerakoan eta aztertzerakoan giza garapeneraren eramaten gaituzten prozesui arreta jarri behar diegu. Beharrezko gaitasun kolektiboaren kontzeptua zehaztea eta operatibizatzea horrela helburu zehatzak izango ditugu politika diseinatzerakoan. Gaitasuna ez da esklusiboki pertsonok dugun baliabide bat, gizartean eginkizun edo zeregin bat duen kontzientzia dun edo zein taldeak ere gaitasunak ditu. Ez daude zerrenda itxiak eta unibertsalak, baina gizarte baten funtzionamendua baloratu nahi izan ez gero derrigorrezkoa da gaitasun kolektibo batzuk identifikatzea eta definitzea. Beiser eta Morgan proposamenaren inspiratuta dago erabiliko duguna. Autora hauen arabera edo zein talde aztertzerakoan zeharkako 5 gaitasun kontuan izan behar dira. Konpromisoa eta erakarpenerako gaitasunak, hau da, konprometitu eta parte hartzeko konpromisoa. Iraultzea, ahalduntzea, motivazioa, jarrera, konfiantza izateko gaitasunak. Bigarrena, logistika eta zerbitzuak eskaintzeko eta lan teknikoak betetzeko gaitasunak. Ditugun helburuak lortzeko beharrezkoa da oinarrizko funtzio hauek betetzea. 3. Beste eragileekin harremanak izateko eta laguntza eta baliabideak erakartzeko gaitasunak. 4. Egokitzapenerako adaptatzeko eta berriztapenerako gaitasunak izatea. Ikasteko, estrategiarako, birkokatzerako, aldaketaren kudeaketarako gaitasunak. Eta 5. Koherentzia eta aniztasuna orekatzeko gaitasunak. Berrikuntza eta egonkortasuna sustatzea, zatiketa kontrolatzeko, konplexutasuna kudeatzeko gaitasunen kombinazioa orekatzea beharrezkoa da ere. Zentrala den konpromisoa eta erakarpenerako gaitasunak planteatzen du organizazioek borondatea izateko ahalmena izan behar dutela, eta baita aukeratzeko ahalmena, alduntzeko ahalmena eta bereiantzeko espazioak sortzeko ahalmena. Ambizioa, sinesgarritasuna, determinazioa eta talde nortasuna izatea ikasten duen gaitasun nuklearra irlatzen du gaitasun horrek.
Beste ikuspegi batzuetatik beste gaitasun kolektibo batzuk planteatzen dira. Erakunde aldaketa beste gako bat da, beraz, erakunde aldaketarako zeintzuk diren beharrezko gaitasunak ere kontuan izan behar ditugu. Ziurgabetasuna edo volatibilitatea dagoen inguru konplexuetan organizazio talde eta erakunden jokabideak baldintzatuak geratzen dira. Beraz, proiektua aurrera eramateko ahaleginetan zailtasun gehiago aurkituko ditugula kontuan izan behar dugu. Horrelako realitate konplexuen aurrean planteatu behar dugu zeintzuk diren gaitasunak. Resilientzia kategoria referentzia batean bihurtu da, ingurugune konplikatuetan erakunde baten proiektu aurrera eraman ahal izateko resilientzia beharrezkoa da. Aurreko laukietan gaitasun kolektiboen gure proposamena batuta daukazue, eta aldaketarako estrategia eta talde komunitate ezberdinen jokabidea baloratzeko gida bat bezala erabil dezakazue. Bueno, hasieran esan dugunez, analiziko markoa azaltzeko denborarik ez daukagu, ez? Hor, ideia nagusiak hemen dituzunak dira. Lurralda izan behar da eremu nagusia, eta gero aztertu behar ditugula aldaketa prozesuak, ez? Agentzia kolektiboa, motore bezala, oinarritik egiten direla aldaketak, edo norbanakoen ahulduntza ere oso importantea da. Hori garatuago daukazue ikasgaian, beraz, eskerrik asko, eta, espero dugu ikasgai hau zuen interesakoa izango dela, ez? Hurrengora arte.